hacemos, hoy hoy. Ondo, ondo, ondo. Ondo, gente. Venga, korrikalariok, lotu karreara. Hizkuntza eskolakoak hartu dute da, era! Eman euskara! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ke guztia ez irusteko data. Eta horrela, hobeto jokatzeko! Hemen, daude! Amen, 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 lekuko hartzeko jente gehiago pre! Venga, barro dantzan! ¡Gaude! ¡Apa, neska, venga, glete! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa, tipi-tapa! Hala, aire, gora bihotzak! Txoritxo alai! Apa, neskatila, gora lekuko hori! Hola! Tipi-tapa, tipi-tapa! Apa, bihotzak! Txalo, bero bat, korrika hemen data, itxitarti furgonata zuen artien. Apa, Urango, jentetza itzela, falkartaren atzetik. Mundiala korrika Durango, betiko zelako me guztientzat. Biba zuen! Ikusi daitxela. Ai, ondo. Tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, Euskadina, zue paisa soian zuek. Venga, Ani, venga. Agur, neska guapas. Venga, tipi-tapa. Eskerrik asko Durango, mila beratzen. Dakienak erabili, eta ez dakienak. Tipi-tapa. Hau, papa. Tipi-tapa. Ánimo. Tipi-tapa. Etorri dira, euskara elkarri emateko. Biba zuen! Euskara elkarri emateko denok behar zaituzte. Hola, dotore heldu bigara isortarata, dotore! Ondo! Hola, Loran! Formal! Eta hori danoko juke, Tipi-tapa!